Hori txikitan, bai, ikasita, hartu Zabala bat eta unpini edo... monumental gorri edo marigorrengua, marikita edo Bai, hartu, ipini holan, eta, a ber, zela esate gauen, bera, a ber, marigorringo, zurigorringo, bihar zer egingo, euria, ala eguzki egingo, eta egan egiten bazuen, eguzkia. Eta, horrego, ai, euria, zepena. Guk kantatu ite ginen hola hartu eta mantango horri zeruan zeberri, zeruan berri honak orain eta beti, haide mantango horri.